batuen askanai bortitzak, ez nesko hortzak eta ezinezko hitzak, mintzatuz ikasten du entzuten bizitzak. Gure ikastola da hortzen erne mina, mintzatzen ikasteko hortza hitz egina. Handien gelan hasten da idazten, eta korapiloak askatzen ikasten. Bihurtzen den hitza ez delako hasten, pentsamendu txiki bat hasten da marrazten. Gure ikastola da arbela urdina, idazten ikasteko igeltzuz egina. Zenbakiak, txokolate tableten puska ebakiak, estaltzen badizkizu bi begi zapiak, ea zenbat zatikin dituen zazpiak. Gure ikastola da trenbide urdina, kontatzen ikasteko ole egina. Handien gelan berriz hitzaren jolasa, harreman bidezakon delako solasa, gordez eta ikasi hitzaren arnaza, ikasi dan ikartu eta zuri pasa. Gure ikastola da bezden berdina, ikasten ikasteko denontzat egina. Gure ikastola da hortzen erne mina, mintzatzen ikasteko hortza hitz egina. Gure ikastola da arbela urdina, idazten ikasteko igeltzuz egina. Gure ikastola da trenbide urdina, kontatzen ikasteko ole egina. Gure ikastola da bezden berdina, ikasten ikasteko denontzat